Gaur urtebete, albistegi eta egunkari guztietan agertutako barri batek arrati osoa astindu eban. Dimuskar eta Andraizikide baten kontrako ustezko hilketa saiakerea. Egunean bertan, gertatutakoaren larritasuna ikusita eta biktima arriskuan egoala aurrikusita, epaileak inongo dudabarik neurri preventiboak hartu eta ustezko erasotzaileak kartzelan sartu eban epaiketaren zain. Halan dabe, 9 hilabete pasatu ostean, epaiketa ospatu barik eta biktimaren deklarazioa konfirmatzen dabezan proba ugari aurkeztu arren, ebatzi judizial bidegabe batek ustezko erasotzailea libre utzi eban. Instituzioak eta epaileak biktima eta bere semea behargan moduen babestu ez daudiezala kontuan hartuta, Andraizeak deialdi hau egin deutzue urrengo puntu honik adierazoteko. Bat, gu guztiok biktima eta bere semea babesten doguz. Inongo duda badik, biktimari sinesten deutzogu. 2. Aho batez adierazten dugu, ez dugula ustezko erasotzailea onartuten. Biktimari ustez bizitza kentzen saiatu zanean, andra guztion askatasunaren kontra egiten saiatu zalako. 3. Publikoki salatu gure dugu, ez gauzela ados epaitegian hartudan erabakiegaz. Ustezko erasotzaile bat aske itzi dauelako. Naiz eta momentu honetar arte aurkeztu direzan froga guztia, biktimaren deklarazioagaz bat etorri. Zuokaz gaoz! Sinisten jatxuen! Zuon borroka, danon borroka da! Gora borroka feminista!